Kaixo ta gabon ikusentzule, errespetoz da oituraz, saio berri bat egin nahi dugu, gogotsu baina arduraz. Bertako ez geranak, kokatzen ere lanak, gehiegi ez dakigu zutaz, goazen sopela ezagutzera, gonbidatuen laguntzaz. Goazen sopela ezagutzera, gonbidatuen laguntzaz. Jarrik asko! Bravo, sopela! Let's go surfing now, everybody's learning how. Come on a safari with me. Come on a safari with me. Early in the morning, we'll start now. Laguntza! Lagundu! Zein da buliak hauain? Lagundu! Txatxo izan da. Bueno, hau zea, baina hone zeito, a ber. Baina, a ber. Nia, sartu hola. Torri honea. Banua! Olatu bat daota, kontu. Olatu bat, etorri honea. Dios. Bai, zu aldein, bat pare. Zu aldein. Hartu, zea, hau. Hartu, katxarro. Zanga guzti zineteta. Hostia. Arrilla. Ez ala trenian etortzen, osea, Bilbo buzen. Fundamentu, ba, txuguna jarri nahu bain. Kusi, guztiako bustita bain. Zertza biltza? Zer nabilen ez alda ikusten? Padel surfian. Padel surfian? Eta nun bizato, zestoatik? Padel surfian? Bai, zestuko itxasotik, nator. Zumain dago naiz, zumaitik abilau naiz, diskura hui naiz, bueno. Kantabriko zua indezu, zea, pala izan zen. Hau zua indezu. Joder. Eta ondean jaure gaur, katiauta gau naiz. Katiatuta? Ezin iraun guelta eman, Jode, katiatuta. Zuze. Hemen, txukuna, nik arbigarra etorren naiz, eta jazta. Zuken, una bustik jaziet. Aurrekoan buztitia nia zinitzen. Hoi da, bai. Zer, reten gaude? Gaude, sopelan. Sopelan, bai jauna, Aize asko, sopelan. Aize asko, bai. Eta herri jontan, esaera zarran konkursu omen da. Alaxe da. Zuk esaera zarra baldak izkizu? Bueno, bato beste igual, zuzuak beleari ipurbel. Oño, nidaki beste bat, dala, urrutiko intxaurrak gerturatuta, Borges. Hori, ez da zarra da? Bai, nik asmatutakoa baina. Nahiko zarra naizta, Zehazatako balitu bera diak, Bueno, esaera zarrak esaten duen bezala, hartu tabla bizkar gainean, eta guazen usti baino lehen. Bueno, hori da, asmau. Asmau, hoi da. Hori da, asmau, guain. Asmatuta, hoi da. Eharra daka honekin. Hoi da, alkandora plantxatu gabe, garbi eta tonen plantxateko balitu. Sopela. Bueno, un barza politika, Oso politika. Hemen jeni gaina pelotetan ibiltzen benda. Gaur, egualdik ez duen pelotetan ibiltzeko, baino... Zuri hori gustatzen zazu, Bastante. Gabon, sopela! Ongi etorri zuen herrira. Bueno, ze gustora sopelan hemen txen mendi eta itxaso artean. Bai, itxasuan bai. Ni sartu nintzen, baina zu... Bueno. Zu katua bezala zean. Katua bezala? Bai, hola, ura ikututa... Hola, ez dakit, katuako txikito. Esa era zarbadaka zuretzako. Adios. Etxean uso, uretan katu. Osondo, nik ere beste badaka zuretzako. Tabla hartu nuen Getarian eta ia ito nintzen sopela hurrian. Importantiena, falta zaigu? Zein? Herri txiki, infernu handi? Aige, ja, esa era zarra eta programan irizena. Bueno, presa duete sopela hobeto ezagutzeko? Venga, hori da, gabon sopela! Gabon! Sopela, 14.600 biztanle dituen Bizkaiko herria, Uribe eskualdean dago kokatua.
Getxo, Berango, Urduliz eta Barrika ditu mugakide. Hementxe. Han sopela, baina hemen ez du egiten giro epela. Sopelako kaletan, ohikoa omen da surfistak topatzea. Baina gaur hemen egiten duen hotzarekin, surfista baino lehen, pinguinoak topatuko ditugu. Ojo al Kristo, hor, herritar bat, kirola egiten, edo bankoa mugitzen, auskalo, hozen investigatzea. Iepa, egunon! Opa, egunon. Zelan? Ondo. Ondo, ni Mikel zu? Aratz. Aratz, urtaskotanako. Bai, berdin. Posten ezagutzia, sopelakoa? Betikoa. Ikusi zaitut hementxe, kirola egiten edo... Bai, aprobetxaten denbora aprobetxaten. Bai, gaur hotza egiten du hementxe. Aputxua. Eta, ikusi zaitut hemen, galtzamotxakin, eta hotxe Bai. forman flexioak egiten. Presionio batzuk, trizes apur bat, iztar apur bat, eta gero korrikitera joan. Horketera, berazu kirolaria zala. Apurtxoet, bai. Apurtxo bat, bai, gustatzen. Oinde urte batzuk konpetibitenan fitnessan kulturismoan. Oinde urte batzuk, Kristo, bai, bai. Bai. Ikuste dizu fizikoan, Orain potolito nau. Ja, jo, potolito, gustatuko ditzen, horrelako potolito gozten niri. Erakutsiko zeniak epizkat ejerzizio batzuk egiten? Behar igual hobe dakuzu, Beharra bizka bai ez da? Igual putxoet, bai. Bai, bueno. hor bota dit, aratzei, txaka, Baina, bueno, aldatuko naiz eta banator, minutu batien, bale? Bai. Primeran. Eta horik. Listo. Bueno, aratz, hementxe, ahalduko da egin dut, zemos ikusten ditazu? Ederto. Ederto, bueno, zuk esan. Lehenengo, venga, bularra. Bularra, bai. Venga. Hor, batu apuratu kondo barrura, Bai. batu apurtxo gehiago eskua barrura, Horrela? eta venga, bera eta gol. Bera, bola. Zenbat horrela? 10. Zer, ondo? Bueno, bastante ongi. 10, ez egun da 10, Ez ez horri gora, ze gero errebendiko zara. Bai, amar. Bueno, hau da, bularra. Bularra. Piskat folgindi. Total. Ez dugu mamendik. Bai, A ver, horrelakin. horrela egun da hogei. Egun da hogei. Ez, joder. Bai. 10. Beste amar, bai. Beste amar. Gero beste besoarekin bardin. Notatzen da, Nabiretzen da hemen ze tentsio sortzen da. Igertzen da ez da. Jode. Ez que da zuzendu berro ja. Bai, hau, jazpei. Egi esan, bai. Ui, Dios. Hori da, lari indartzu zuzela. Bale. Hori intrizesa. Jarri alboan, oso eta horrera, atzara bularra, Atzara bularra. zeni jeitsi, Bale. jeitsi, hogei. Palpakin badik, Hiru, Oso bai. parko beloetak, Ez. 14, 15, 19, eta... Hogei, Perfecto. bai. Venga, sentadilla. Bai. Japa. Arteza, gor. Bai, hola. Hor. Ja, arrautza jartzeko, prest, no? Eko. Jo, ja, operación bikini, Beraz, eskerrik asko nene maizu Bai. izagatatik. Ara gauza bat, nola zizinen zu kirola egiten edo? Lagun batzukin. Eta zertan kompetitzen zen, nun? Fitnessekin. Fitness, hori da kulturismo estilokoa, ezta? Bai, antzekoa da. Antzekoa. Nabali da, kriston bicepsak eta dazkazula, ikusi ditezka. Orain arrunta nago, bai. Arrunta, baina, ostia, ikusi behar da. Hemen ikusten badugu garatz kamisari gabe, ostia, hau ja, hitza handia dira hauek. Joder. Eta konkurso batean azaldu zara edo aurkeztu zinen edo... Bai, lehenengo urtea derion, esan zen. Jarriko tauz, Bai, jarri, haize hotza dago hemen kostaldetik datorrena. Lehenengo izan zen derion. Terion. Eta Moskorri terdintza. Nora, Moskotu? Bai. Bai, ze kriston jende pilo bat, eta esan, jode, ni urtengo naz tanga batekin, jende horren aurrean, dana pintaut eta bueltan nintzan, Bai. eta zeustan preparadora. Bueno, tienes que tomar un poquito de whisky con miel para dilatar las venas. Eta hartu neban urrezko botella txiki bat, osorik. Bai. Eta eten nintzan, Piskate, Urduritasuna. urduritasunak entzeko Bai. piskate eta eta whisky, ezta? hirugarren agatu nintzan, ez da Bueno. Bai. Baina, Esperientzia polita, bai. Araz, beraz esan diazu, whiskia ona dela dilatatzeko. Bai, aputxo. Ze whiskien alkolak eta Bai. estiak egiten damena da, zainak. Zabaldu gexo. Zabaldu. Bale. Konkursoetan posturak egiten dira, ezta? Bai. Horrela, hartu besoak, Hartu besoak. ireki horrela, ukondak horrela eta hor zerratu. Hor. Torra,
Ja, hau muskuluak izan ezkeo, nabarituko dira, baina Hor, ikutsitu egiten da, Bai. kentzen dagoz, Bai. aizedanak kendu egiten da. Aizea jenten da, eta desinflatu. Hor, estu egiten da, hori da. Vale, eta Gero beste beste bat? supergantzuta izterrarena, egiten Izterrarena? da. Izter bat horrela eta bestearekin taka emon hor, eta emon. izterra gortu. Hola, bale, hau pixata agartzeko, ezta? Eta gero beste bat superpolita dena da albos jarrita. Jartzen za horrela albos, eta itezu princesa horrela. Hola, bai, hola, bai. Hor, Pika, ez datu klasik. ez dut duzu, Bernard ez dut duzu. Nitza horre dira politenak. Impresionantea, eskarrik asko aratz, dena esplikatzegatik. Ni goin fixata inbeste ejerzizio eginda, goze puntxu batekin nago, eta... Ekarrik usten diguzu. Bale, hori, Bertonato. hemen txe gelditzen naiz, Momentu batetan. Bale, Bai, primeran, txekatu. bale, arat. Bueno, ni bitartean hemen txe posturak egiten galduko naiz, hola, txek, nola sandu bat, zara hau dak intxaurra puskatzekoa, Bueno, goin kontutu naiz, telebistan zergatik hartu ninduten, nire gorputzaren gatik. Hombre, arat, baina zara da. Ikusi eskirol pilo bat egin duzula, Bai. proteina gehiago. Eskerrik asko. Eta gana supergozo. Ikusi ze lujo daukau hementxe, aratzekin, rekuperante hartzen, ba dios, hau ez, Vale, eskerrik asko. Eta, ze osagai dazka honek, aratz? Bitu du asai. Asaitz, esan didazu. Asai. Bai. Eta asai da, hau, barruko. Barrukoa, bale. Euskal Amerikako fruta bat. Bai, hau da, ez da, marroi hau. Hori da. Eta hau zertarako dauna? Biagar sustitutiboa da. Ojo, biagar sustitutiboa, Beharrik momentuz ez daukau, baina, izu. Ni neuk ez. Du izen zua idik. Ez, nike. Baina, izu, aira. Baspa ere. Nor daki. Bueno, Aratz, jendea normalean bankura joaten da diru ateratzera. Sopelan aratzekin bankua jun eta izerdi ateratzen da. Aste osoa agujetekin, baino ze muskuluak, ikusi, Japa, hemen txe bicesak, tricesak, kuatricepsak, mikroaren petaka, eta importantena, txokolate tableta, hemen txe, txokolate tableta, hori bai, Milka ez, loiuko tutifriko tobleronea, potoloena. Aratzi eskarrak eman nahi dizkio, zergatik fitnesseko posturak bizitza normalerako, eguneroako balio dute. Zergatik, adibidez, zuk alkondara edo atorra plantxatu gabe baldin badakazu, egiten dezu gola, eta gaineankak egiten dezu, baino plantxatzen da. Hola. Familiako aurren bati, semeari, alabari, ilobei, paga eman nahi badiezu, egiten dezu. Eta hartu paga. Eta metroan edo busean bazoaz eta norbait regetoia entzuten badago volumen altuan, egiten dezu. Eta gauza bat, volumena altxatzen badu eta regetoiakin jarraitzen badu, zuzenean goma hartu eta aurpegi. Andre bada borgoian, a ber. Aupa! Epa, egunon. Egun. Hortik hien. Hemen dikigoko nahi? Hortixek, bai. Hau ondo. Kaixo? Opale. Aupa! Bueno, ni miren, zu? Ni bene. Bene. Bene baino gehiago da, baina bene esaten duzte. Bene baino gehiago. Bai, nik izen oso importantea handia daukat. Aizu jakitia nahi dut. Petra Benedicta da nire izena. Petra Benedicta. Petra Benedicta. Baina zertzea italiana, ho? Euske, latina da hori, baina Eta nolata? amoma, aita aldeko amoma, etxeko amoma, San Petra Benedicta eta Petra Benedicta imini uste niri. Euskeraz, ze esan nahi du Petra Benedicta? Bueno, erderaz, Piedra Bendita izango etxeka landase, arriberen katua edo. Arribeden katua, beden kauta altzaudezu. Bateatute bai behin ipein. Bai, bataietuta bai, ez da. Mire bataietuta, no? Mendik aurra miren Benedicta, deituko nahi zerduan. Edo Petra Miren edo bat. Petra miren, no? Txikitan komplejo daukiten amaz. Doña Efi maistrek esaten emanen. Petra Benedicta markaida eta servidora de usted erantzuten otzo. Servidora Bai de edana usted? begire geratzen ziren neure izen ederraria. Bai orain,
alako nortasuneko izena edonok ez deko. Hombre, harritik, piedratik, zeu badaizu? Nik uste, baietz, karaterra nahiko gogortxua. Bai, irribarrein aldot, baina bere eskopetilunen, albakarri panago kopetilunen. Umore txarrik ez dut eukitzen, baina izaera nahiko gogorra, bai. Aizu, hori guztau zait, kopetiluna? Kopetiluna, bai, Baina, bai. malaletxa handik ez? Ez, beti umore honen, beti. Baina, hemen nahi naiz ikusten hemen gauza askotan zabiltzara. Orantxara joteko ia, nire eguneroko beharra itxekotan, ierdu arantza eta ikusiko dozu zelan egiten dudan. Guaze ba. Aizu, etxia dakazu? Polita, ez da. Polita, Inguruare? Bai. Ba, hau da nire beharra, hemen egunero ordu pare bat. Hemen iteituzu ordu pare bat egunero? Bai, olako zaramak, Ai, bai. zaramak batu. Zaramak batu. Ai, ba, hauek. Eta hemen altzatamak urtu neure eguneko ejerzizioa nik hemen egiten dut. Baina ikustet atoda letxeitezula altxamakurtu. Bai. Horrek bizkarrian minaite, Bueno, baina, ibiltzenaz, banketatxoneaz ibiltzenaz, ara. Hau oso kurioso da, holan erantzen. Abetxu! Eta gero, holan imini, teiken dudaz. 3 minutu, saramak eta bedarrak eta batzen, Bai? eta gero lau jesarrita, txoriak entzuten eta neu kantetan. Ai, ba, egotiz, bale, orduan dana errapauta dakazu. Bai. 3 minutu jasotzen, Bai. eta 4 minutu eserita, txoriak entzuten. Aizu, bene, eta hau noiztik itezuzu? Bueno, ba, jubilan nintzenetik. Aizu, ba, jubilauta gero lako gauzakite baia, nik jubilau nahi deia. Bai, itxaduna probara uzan. Hoi bereate zaitez da. Ni, pixkan nago flipatuta zure sasoiakin. Zer bat urte dazkazu? 87 urte. Maietzen egiteko deko da 88 urte. Maiatzak noiz? Egun esan berdot, gero kapazarazu gero hortiz hau txeran. Ez que nik maiatzean itaitut. Ah, bai, Claro. Bai. Ni maiatzaren horian. Ai, ni maiatzak amabos. Aber zure kasta igualakin ateatzen naizen behintzat? Ia ba? Piskat, nekau ite naiz, zu bezala. Aixo, bai. Jaso ingo dago hau. Bai. Beitu. Eta hor, Guazen. zuga emoten dotzete, batzen doazenari. Beitu, Bai. Ia, mini idezu aurkitxui. Hemen txetu. Bai. Beste aukiri baldakazu niretzako hemen zure onduan jartzeko. Bai, anara utxu bada, ekarri gure badezu. Fungo naiz, bai, fungo naiz, bitu, kexeritzeko. Ai, bene. Ara. Hola jarriko dit. Hola, soka iretxu egin. Hor. Hemen, orain peletan hobeto gara. Bene, 88 urte. Bai. Ez du ematen? Zo guapa zaude, Ixen nintzen, oso ez baina, bueno. Jolín. Ixen ginen, baina, bilobak, guk lobak esaten du. Lobak? Bai, beti dabiltzaz telefonotxua eskun dauela. Argazkiak eta argazkiak. Amoma hau egiten, edo amoma makurtuta, edo amoma zutunik. Eta umetan edo gaztetan politiago nintzenean lantzen argazki bat egiten eben. Eta hori gordetzen dugu arregia baten modu. Hombre, hori Eta gordetzen orain da. zarrate tximur beteri nazenean, orain nahi argazki egiten dugu. Baina leheno etzion, beste argazki ateatzeko ezer. Aukerarik. Aukerarik etzion. Aizu, eta hemen gaudela leheno, esan diazu, eotez diala txoriak entzuten eta zeu kantatzen. Ni beti nago kantatzen. Euskera zein erderaz kantatzen, baina neure bururi historia kontatzen nago beti. Zure burua historia kontatzen? Bai. Kantatzen? Bai. Eta ze kantatzen zua adibidez? Kantako jazu kantutxo bat? Gazte gera gazte, eta ez gaude konforme, bizi garbiago bat, bizi nahi genduke, gezurraren kontra, injustizirik ez. Gazte gera gazte, eta ez gaude konforme. Aizu, osando kantatzen zua, Sekule bestot ondo kanta asko, baina ondo ez. Gutxo gara beraz zenbat kantu dazkizu? Ba, 500 esan digin. 500? Euskeraz eta erderaz danetara? Bai. Badaukaguz kantak 10 baino entzun ez totze da zenak. Sekule ez liburutan, ez musika entzun dodanean, sekule bere ikusi edo entzun ez zen kantuak eta gure ama kantatzen zizun, politxek, bai. Eta zein diaiek? Hola, neguko ilunde luzetan, hotzetan eta behar bada beraz zutondoan afaria prestatzen edo zeo zer egiten eta gumeok zute handi ukitzen genunde, erdi-erdian aurki bat imini eta haren bueltan korroan saltoka eta berak olakoak kantate jozkune.
12 karga hardau zuri, 11 karga hardau gorri, 10 karga ogi zuri, 9 zezen gorri handi, 8 dida, 7 leida, 6 ari, da 5 da 4 oio, da 3 zon, da tortoiori, da eper bat, drakian drak. 14 frailek eta 3 andrak. Hauzen afarian genduna bat, kantatu izkuna. Hori zertzen, jolasa, ulki jolas bat? Jolasa zan, bai, amak kantatzen eban, eta guk, bueltaka ibiltzen ginen, eta saltoka, eta holan bero-bero egiten ginen, bai. Bakizu zer akordarazteiten? Zer? San Juan sua. Bai, zer, Ekaina. geuk egiten dugu. Polita, Bai. Nei asko gustatzen zait, baino baita ere esan behar dizut, ni txikita pixkat bihurrian nintzen. Bai, Pixka bihurrian. antza badeko zu. Bai, ez da. Eta saltatzen hasi eta eroi nintzen, zuta. Bertara jauzi. Bertara jauzi. Oindala 25 urte. Aberian dintzen du. Bueno, pixkat, baino ja dana ondo. Eta zer kantatzen duzu, ezego zer kantatzen duzu San Juanetan, eta? Ez dakit. Gubik era arrisko garrasiak eta egiten dugu. Eskizu dana kantatzen, Be, dana kantatzen, bizitza oso kantatzen. Hori ona da, hori da, bizipoza. Bakarrik geratu eta hemen kantetan nabilenean, zorion zuen, bai. Zuga aurretik epele-pele eta atzetik barriketik botat. Nik ez dakiz zer egin dutzeuen barriko zarrari, ze botapen guztia ixoz. Aizu, hortik zer dao? Hortik etortzea, aize guztia? Hor, barrika, bai. Barrikako eskaera bat ingo jau, aize epela botatzeko. Aize epela botatzeko. Zailo zu favorez. A ber, barrikako jendia. Ia. Sopelatik barriko zarrari eskaera bat itxen dutzuet. Negu parten hortik aize epeltzu hau bota izue. Aizetxu hau uderako da primeran, udan bai. Baina, orain negun, mesedez, gordeixu ezagontzat edo plentzi aldera edo bota izue. Bueno, bene, eskerrik asko. Placer bat izan da. Zeuri, esan egizak nirean non hor datorren nien kontu-kontazioa. Ai, ama, bueno, bagetxotan eterko naiz. Etorri ba. Oso leku polita bat azita. Eskerrik asko, bene. Etorri nahi dozunean. Hori da. Oso posina. Nire bai. Ondo izan. Berdin. Hala. Agur. Bai, agur. Bene, ze ilusio intzian zu ezagutzia eta zurekin ratutxo hori pasatzia. Ni harrituta gehatu nintzen zure izenakin. Ze lehen ezagutzen nuen Bizkaiko harri bedeinkatua, Urkiolakoa. Eta oain ezagutzen dut Sopelakoa, Petra Benedikta, beste harri bedeinkatua. Kontu zibili zaite mendik aurrea. Balakizu zeba, ze hemengo denak laizte dituzu zure inguruan bueltaka bikote bila. Eta ze sasoi dakan emakume honek. Esate dute, bai, kirola inbehar dela ondo eoteko, mugitu inbehar dela, ez da, sasoik eoteko. Hombre, gauza bada muitzea, eta beste gauza bada benekiteuna. Hartu sasila gora, bera, laizte puesto kenduko izu. Gora, bera, alde batetik bestea. Eta gero, bueno, benek esateu dela kopetiluna. Hombre, igual kopetiluna barrikako aize horrekin, nire izango nitzake pixkat. Kopetiluna, baino bihotz alaia. Bene da betik kantatzen. Baino badoa abesti bat, bere amak abesten zuna. Bene, entzun dozu, zeatikan gaur, ez teu Sopela guztiantzat eta Euskal Herri guztiantzat antzokiontatik berriz kantatzen. Igoko zea, bai, bene! Bueno, eske ni kantatzen oso nahi. Baina hor, Sopelostar guztionen arten, egongo dire 20 bat edo kantau badakienak. Bueno, badakienak mesedez kantatu. Bat, bi eta hiru. 14 karga hardau zuri, 11 karga hardau gorri, 10 karga hogi zuri, 9 zen gorri handi 8 di, da 7 dei, da 6 ari, da 5 untzat, da 4 oio, da 3 zon, da tortoiorin, da eper bat, drakian drak. 14 frailek eta 3 andrak, hauzen afarian genduna bat. Ze polita, bene. Itxoin, gauza bat falta zait. Bazpa ere, segundu bat. Listo. A ver, suertia dakaten.
Eta Sopelako hondartza hontan ospatzen da urtero lasterketa nudista bat. Gaur, aprobetxatzen inorez da bilela ni entrenatzen hasiko naiz. Ojo al Kristo, ze argitu beharreko misterioa aurkitu dugu Sopelan. Nola ureztatzen dituzte hor goian dauden landareak. Grua batekin, norbaitek rapela egiten du, edo atzeko regilatik ipotxo bat ateratzen da regadela batekin. Auskalo. Hala, hor, pertsona bat. Ui, ikusi dezagun. Kaixo, egun on! Hombre, egunon, Egunon. Ongi etorri Sopelara. Eskerrik asko. Ni Mikel zu? Larraitz. Larraitz urte askotarako. Zer zoaz? Konservatoriora edo zer dau? Bitu. Gauza da, guk, Sopelan, aurre kanpaikadak ospatzen ditugula. Ja badakit pasadirela ja betetxo batzuk, baina ja gordetzera noa. Horregatik arrepatu nauzu con las manos en la masa, bakizu. Bai, baina aurre kanpaikadak esan didazu. Hori da. Ta hori zer da, Larraitz? Claro, eske bakizu, ez? Kanpaikadak, ez, 31 eta guk apurtxu bat aurreratu egiten gara, pare bat astez edo, Sopelako kuadrillak eta antolatzen ditugu, horre kanpaikadak. Ojo al Kristo, Antolatu genuen ja duela 5-6 urtez edo, hasi ginen, eta ospe handi hartu dau. Eta hortan jarritzen dugu, kriston giro ona sortzen da, Ai, badaletxe. Bai. Eta noiz ospatzen duzu hori? Izaten dira, abenduaren 16, 17, 18ko asteburu horretan. Aurreratzen gara 15 bat egun. Porque sí, bakizu. Arrazoia, ikaragarri gustatzen zait, porque sí. Porque sí, hori da. Ze hona, Larraitz. Zara utxindata bat, ez da? Hori da. Guk hau erabiltzen dugu aurre kanpaikaden amabi, edo matxak edo jateko momentuan, eta hemen egiten dugu. Hemen kioskoan. Ne balin baduzu, zergatik ez dugu aurre kanpaika batzuk egin. Bale, hemen txeko izian goiz, hasiko gera, urte berriari. Gosaltzeko matx batzuk. Bazuk esan, Larraitz, venga, goazen ba. Kuriosidade moduan guk, 12etan beharrean 11etan botatzen dugu. Gero juerga luzatzeko apurua gira. Amiga, ze gauzai. Gazteen artean, ze gauzai inteligenteak egiten dituzuen Sopelan, egia esan, oso praktikoa. Zehose falta da edo kartzen nahi edo? Igual itxaron pizkat. Bale, bueno, hemen txek Larraitz jundan bitartian, hemen txek gelatzen izni, bomboa jotzen. Larraitz, hemen dena prestatuta, Bueno, begira. Jode, adiós. Oso, Larraitz. Zer iruditzen zaizu? Sopelako kanpaikadak patrocina Uba el Ciruelo. Ikusten duzun marka oso naiz. Esan diazu 11etan egiten duzuela. Hori da. Eta zenbat match jaten dira? 12. 12, eta bat zela... Porque sí, hori da. Hemen guztitzen zen da razoia, porque sí. Hori da. Beraz, ateako ditugu 11 eta 11, ez da? Ja. 12, egila, 24 match egon behar dute, 22 kanpaika da, 11 direlako, ez, a ver, 11 kanpaika da, baina 12 match, porque sí. Bueno, matchak prest, Sopelatik zuzen hementxe gaude, Euskal Herriari, urte berriari, ongi etorria emateko, Larraitz, zen badu zaude? Ederto, hemen kristolako giroa, Sopelako jendea, gazteak, helduak, umeak, denetari. Eta udaltzainak ere, bai, hortxe gaude. Ondo babestuta gaude. Bai, ikusi, ze giro dagoen hementxe. Kaixo, zer modu, ze kontu, zagoenereazioekin, ez dadila hementxe inbuturik gertatu, etxetan ere jendea prest. Bueno, Larraitz, prest gaude hementxe. Gaude prest. Urte berriari aurre kanpaiak ospatzeko. Laurdenak jo baino lehen, Larraitz, zer eskatzen diozu urte berriari? Bitu, banik eskatuko niokena da, horren beste jende urbiltza horren gurtean. Hori da, jende pila, ez da? Pila. Zorion tasuna izatea eta gora Sopela. Hori da. Hala, Fontaneroa ere urbiltzen ari da, hementxe kanpaika da. Ezin da falta, hori da. Bueno, Larraitz kanpaika den ondoren ikusiko dugu urteko lehenengo iragarkia. Izaten dela, ez dakit, Sopelako gasolindegikoa edo aceite... Fontaneria, Zergatik ez? Horrela, pizka bat ikusten ari dira eta aprobetxatzen ari dira bere espota egiteko. Bueno, Larraitz, hementxe ilusioz beteri Sopelan gaude, ja besoa tiroia ematen ari zei besoari kanpai honekin. Da beraz, laurdenak entzuko ditugu, lau laurden. Orain, matxik ez jan. Lau laurden. 3 laurden, eta azken laurdenak hementxe. Az gaitezen lehenengo kanpaiarekin.
zuzenekoaren gauzak dira, eta zenbat guaz larraiz? Zenbat guaz larraiz? Bost, lau, hiru, lau. Zenuma, opako esan nahi jango da, no? Bost. Larrai, gutxi bat da gaina! Beratxe! Komo! Hamaika! Erregaldua! Urte berri hon, Sopela! Hauko montanerian! Tiro! Ez dut gure espota! Espota! Ez montaneria! Zingradile! Sopela! Zepola! Ezin dut! Atindu pika bat! Urte berrion! Bueno, ematen du bentsa Rio de Janeiron gaudela. Bi flipatata galduta, urte berriari ongi etorria eman diogu. Oso ondo. Así, porque sí. Porque sí, hori da. Bola, raiz, gehiago gertatzen da, hementxe Sopelan. Ba, hemen gaudela, goguratzen zait, hau, barra hau erabili dezakegula beste gauza bat egiteko. Ojo, el Cristo, barra hau, hemengo, zera... Bai, barandilla. Bueno, zuk esango dira, vale. Guazen. Auskalo sartara. Bola, raiz. Bueno, hemen gaude. Zertarako jantzi nauzu horrela. Ia, ba, eske bururatu zait, hemen zuek, ba, Donostin eta, Lakontzako barra eta klasikoa egiten duzula, ba, zergatik ez dugu erabiliko. Nik uste duzuri falta zaizula, nik jarri dudan bezala oloretxo bat. Bai, nahi falta zaitan horak bat, baina, bueno, bai, lasai. Nire, bai. Venga, larra izala jarri banean, nire, bai. Bai, oso ondo, perfecto, ez da hori ondo. Bueno, larra superaz, balet egiten duzu. Bai, txikitatik. Txikitatik? Nola egiten da baleta, zer? Ba, irakatzeko izkizut pare bat pausu, horra basiko batzuk. Eutxi barrari, bai. Eta primera posizion. Bale, orduan, ingo duguz plie batzuk. Burua kanpora, oso ondo. Berriro. Ja, media punta. Gora. Eta gran plie. Gran plie? Oso ondo. Barra arantza. Oso ondo. Nabestaldera. Vale. Zer moduz? Jode, zu oso ondo, baina ez dakit. Lago de ozizis, baina gaur izoztu eta do, Bare, barrura, al centro, bai, orduan, goitugu salto batzuk, igual berotan sartzeko, Petillete, ez deitzen dira, salto txikia. Salto txikia. Grañete izango lirateke saltandia. Vale, grañete, Le petit, le gran. Oh, la, très bien. Oh, très bien, oui. Glissat. Claro, es que ez dugu... Ba, desat. Desat. Asamble. Ai, Dios, esa saltatu. Ahí, en plan, Rigoberta. Bueno, fenomenal la raíz, bota, bai. Bat, Glissat, Asamble, Asamble, eta pa de bas. Pa de bas. Paso de basco, vale? Paso de basco, yap. Orduan jongo gara, alde batetik, zabaldu, salto, eta sase, gora, eta hemen bukatu genuke, perfecto. Bueno, oso ari, egia esan larraitzeko oso errez egiten du hemen oso zaila den gauza bat. Zer moduz ikusen hau zo? A ver, ederto, bueno. Larraitze gaina... Bai, jazta. Maja izataz aparte, gezurra ondo esaten du. Eta, bueno, larraitek ederto esan badu nire etxea. Ziko zaiz sudurra duzatzen. Ani joa pizka bat, gran salteo, nola esan dezu? Grañete, hori da. Eta banoa, esado dultzea, lesopele. Urte berrion, Sopela, urte berrion! Bueno, Larraitz, eskerrik asko denangatik. Ni, oraindik, kezka badagat. Sopelako aurre kanpaikadak oso ondo irutzen zait, idea berezia da, oso polita, herria batzen du, baina ez dut, hostiek ulertu. Noiz ospatzen dira. Urte zarra baino 15 egun lehenago. Ze ordutan? 11 inguru edo. 11 inguruan, baina jaten dira 12 match, eta 12 kanpaika da.
Begira, Larraitz, nik Euskal Telebistan pasa ditu 6 urte kanpaikada normalak esplikatzen eta jendeak oraindik laurdenana ez du lertzen ondo. Imaginatu, sopelako aurre kanpaikadak esplikatu behar banitu. Imaginatu. Eta kasualidadea, urte zarreguna eta pertsona bat telebistan titi erakusten. Duela 30 urte Sabrinak eta aurten Pagadik sopelak. Larraitz, gauza bat, lehen aratzekin bezala pentsatzen nuen baleteko trajearekin sartzea, baina bi arrazoiengatik ez dut jarri. Lehenengoa, zuri beste farre atake bat ez emateko, eta bigarrena, aratzekin hainbeste muskulatura egin ondoren trajea ez lehertzeko. Eskerrik asko, Larraitz! Andra bat, guazen. Aupa! Egunon. Egunon! Alan jangoiko kemon. Jangoiko kemon. Ta ematea lizkizu jangoikoak. Hombre, duztirik egoten dira. Bale. Zeu gueti deko zuzonak, ala? Ez pentsau. Ni miren nogales. Tuzik ebales. Kasu? Ni Vitoria. Vitoria? Bai. Nire aitan koineta bat. Eta nire aman beste koineta bat, Vitoria deitzen ziren. Batek kalabatxu ukikeran eta beste semetxu ukikeran, osparto hil ziren bio. 26 eta 28 urteaz. Eta gero, baizen hori mine usten nire esteiz esperantzaz. Ostras. Bueno, zuk behintzat zuzen Ostras, con perla o sin perla. Zuk zen badazkazu? 84 urte, egun batzu parru. Bueno, 84 urte. 84. 15 barru, familiri meriende gitxienetik inmon berdozete txokolata da txuin eta, ez da? Txokolata da inberaldezu. Inbitako aldazu. Ontxe, etorri gure badozue, arrazaldeko 6:18 geruten. Deitu, esango jo sopelako da nahi. Sopelako da nahi? Sopelako da nahi, ez? Bale, da nahi. Zeu horiz. Guri bakarrik, bale, gu etorriko gaur duen. Aizu, motxilakin da, ez dakit, no, zuaz ba? Bizinatik nator. Ai ba. Bueno, txai. Eso, diskretua ez da hau, Vitoria? Nire loga baten Andrek esate euskun orain urte batzuk. Beti, deko zuz eur soñeko baltzak. Zer da lata? Eta orduan hasi ginen, bai nire izan bere igual apurbet eta ni bere kolorinetako kimitzen. Oso ondo, hemendik aurrea kolorinetakoak. Orduan piztinat izatoz. Bai, azten nire egunetan joten ez. Bai, 35 minutu uger. Hankursiloetan ibiltzen dire, bertan pizinan, botatzen duze, 12, 14 andra, gizonen bat bere bai, botatzen duze igual pelota bat, monitorek, ia nokartzen duzuen, karreri sakaka eta ibiltzen dire. Inoz esan dutzet, bota jozue banabako txari, botin. Zer gitzi hau. Eta zu esaltzea apuntatzen ba, klase horieta? Neko eukidot obligaziorik, neure bizi duztin eta orain libre guzti. Oso ondo, hori primeran. Nola itezu egeri? Hola edo hola? Hola. Hola. Braza. Braza o lo que salga. Pato txumodun. Pato txumodun, hola. Oso ondo. Esan diazu kotxean gote zehala? Bai. Makina bat urte daro eta auto ibiltzen. Noiz atea zen un karneta? 27 urtea satanan endun. Berandu nabil. Sopelan lehenengotariko. Paso zebratan eta albun lotzen zirenak eta batzuk ez danak, Vale. ¿Dónde has dejado la escoba? Hori zatez zuen? Vete a fregar a casa. Baina ala, ni. Benetan? Entzuten gendu zen. Ez nik, bakarrik. Orduan hasi ginen andrapai. Eta zezatez zen nioen zuek? Ezer berez. Normalen ez dutzete erantzuten inusentekeriri ez dutzete. Eskerrak, behintzat kasoik etzen nioenin, gizona jai, eta konduzitzen jarraitu zenun, gidatzen? Bai. Konduzitzen betik konpondu ondo. Bai, aparkateko. Bai. Kamioi handi baten beste leku berduz. Zengo dua. Aparkatzen gaizki, Vitoria? Fatal. Eta hori? Arbolak, eta farolak, eta bastarrak, eta errimetzen dire, neure autobile etortzen dira. Vitoria,
Esaten naiz arbolak eta zureana etortzeiala. Nola etortzeia bat zureana? Ba, neure auto galanta ikutukure dutelako. Eta markatxo, euren markatxo itxi. Markatxo hau tzi. Euren markatxoan. Bai. Guazen ikusten izu, ikusi nahi dut kotxia. Hemen kotxia. Oso ondo dago? Hau da horki uniko aldendi. Oso antzen dauna. Hemen ja, Victoria, hemen ja gauza aldatzen diko. Kamioi bat. Egi zen berbadu beran lekun geldi egoan, deskargaten egoan. Be, kamioia errudune. Kamioia, geldik zeo, baina erruduna kamioia. Eta, Victoria. Bak izan zartzen den, kambio bateko badirik, ez detuela. Eta urte askotako autodalez, ez da laitzen bardinik. Eta bueno, nire semetariko batek iotzone konponketatxu eta aurrera. Zer marka bat? Indiako marka bat edoi da. Indiako marka bat? Ni neu indiaren, azion, bile urdulizena hartu neun. Victoria, nik aldero... Ui, nola donau. Ui, zepa... Ui, Victoria. Hau, horrek esaziren hemen hausoko andra bat eta beran alabe. Bai. Arreri agurrin eta arreri adinaula martxa trasemonen dut aurretzen normen kontra egin. Victoria, etxiare zure kontra. Osea que... Aizu probatuko aldeu. Kure bat oso? Venga, ba. Bazpare, zinturoia jantzin guet, ezta? Bai. Konfiantza itxi moten dut. Ez, konfiantza asko. A berre, kontuz... Vale. Etxatzen un ja gurean azatorrela. Oso ondo. Aurrea. Guazen, Victoria! Kontuz arbola gurean dator! Arbola gurean, postia! Imo zuten mokok. Ba, guaz gora. Oso ondo. A ver. Ui. Kontuz hor. Vale. Primeran. Txoka, Victoria. Txoka. Aizu da kotxean, no? Eta gizinara errekadu enbakitzen, eta mesara domekatan. Eta han aparkatzeko leku asko aldo ba? Ez, baina baina badek ezai esteen, Elizeteko leku bat reservata, Elizako gauzatarako. Eta papera hongo izten. Servizio parrokial, behikulo autorizado. Horize. Hemen ganen imitzen du, kalkikaderon ganen imitzen du. Horra aparkatzen zuen. Antxe, bai. Hau gorde importantia eta papela hau, Hombre, non aparkako got bestela datorren domekan. Elizan. Ta, no, etorria ba? Neure aizten etzera. Zure aizten etxera? Bai. Aizu, Victoria. Bai. Nik leku hau ezagutzet. Leno goizian naiz ni hemen. Bene, zerra, zure aizpa? Bai. Oain desatezula antza dakazu, Hori esaten deude. Bai. Aizu, ze ondo, Victoria. Zu bilok ezautzia batean. Ui, Bene! Epa! Kaixo, Bene! Aizu! Gurdinen Kaixo berri! Bai, eta laguntzatu zuen. Betxu, topatu indet jaletik. Eta gero kontura naiz, zure izpadala? Hombre, ezaune dut. Ezauna dezu urte desentetan. Gure bat dozue, esnebero-bero dekot, kafeta esnebero bana hartu. Nik, bai. Nik hartuko. Orain txek. Hemen txekarriko gaur duen? Hemen txek, bai. Betxu, lehenoko zila hartuko izut? Bai, esnebero bilenoa, bale? Laguntza beraldezu. Ez diten. Berian dijoa. Bene! Eupa! Laguntza ber! Bai, hauero isuzuk eta holan ibarruren da. Torri. Beneko. Oso ondo. Barrikakoak kaso indiguen. Bai. Eta aize berua. Eta aize lotu eta eguzki kurten indu. Aizu, eta liburu hau, hemen ikusteten liburu hau, argazkila daude. Eskonduta? Bai, hori Vitoria da. Vitoria! Hau zu altzea? Hain politxe, bai. Vitoria eta Dion. Ni eskondu zen 61 eta gero 50 pere, celebrak gendu zen. Egun ederra izan zame. Politxa? Ederra. Zehose pasau altzanola, zehose berezila edo? Horra maikakin geruten, etzen aurren bankun jarri ze gauzela, txistu asma genuen. Zer ete da? Ikusten duz horretan, 18-20 Andra gizon 50 gora urtete izuzenak, jantzari jantzitxe, txistulari natzen, atzen ikurrindune bere, geure seme gazteen adala ikurrinek aduzti, baina
euren artean etorren Amuriza bertzolari. Amuriza bertzolaia? Beti izen gare bertzozale, baina nire gizon esan Amuriza fan. Zutundu zan egoan lekutik, ez zerbera ikusi barik, besokadan zabalita izula, jontzan Amuriza. Amuriza najuntzan, korrika bat. Haren posa. Bai, Hasi zan beste bertzotan. Hala, venga. Itzela izen zan. Zemela barideko zete santa, ziur naule, itzen nazen egunen, daunlekun daule, nire gizona beso zabalik urten badu estela bile, bestela esarratu ingo nahiako, Amurizari beste kariñoetan euria itzen espaduz. Arantaz, beso zabalik eta beso zabalik hartuko zaitula Amuriza bezala, ez da ala izango hau, ze. Egun ikeragarri izan zan benetan. Eskerrik asko bene, agur lastana bai. Mire eskerran atikan, agur Victoria, eta... Hala mire, urrengo arte, etorri urrengoan bere. Agur, agur. Victoria, kaixo. Bai, lastana. Bai, kotxean etorri zea? Victoria, kotxeko karreta atea zuen lehenengotako emakumia. Zuek zenetikaten zuek indarra eta korajia. Benetan. Eta, hau da, zuek indako lan nahi da, eta ni oindik kotxeko karneta atea gabe. Urrengo hastien apunta dingo naiz. Seguro. Eta entzun zitun bai, entzun beharrekoa garai hartan, baina lasa, Victoria. Esara bate dio bezala, gurea da garaipena eta gurea da Victoria. Eta Victoria ez da eozein, Ez da eozein. Victoria daka obispuan papela Eliza atarian aparkatzeko. Bula. Baiet. Zein biri papel horrekin, danakin biritan daude. Igandetan meseta juteko. Ez diren minutu, mesara. Bueno, zuretzako lekoa bintzat, hortxe dakazu. Eta papel horrekin aparkatzeko lekoa bakarrik ez dakazu. Kotxeko gurpila pintxatu ezkeo, papa mobila etortze zaizu bila. Parkatu... Nerekin ondo aparkauzun, hori egila da. Baina, pixka kosta hoite zaizu. Aparkatzea. Beak esateu gauzak gainea etortze zaizkiola. Bere kotxe gainea etortze... Bueno, milikik esatezun, bere kantuan. Vitoriaren kotxera, gauza guztik gainera. Bueno, eta hemen, bi aizpa. Bene eta Victoria, Victoria eta Bene. Elkarren artean dazke histori pila bat kontatzeko. Baina, bat oso polita. Amurizana. Zure gizonak Amurizai emandako besarka da. Izugarria. Bueno, banik zue bilokor ikusita, gogo berdina dazkat. Horrea jetxi eta biloi besarka da handi bat ematekoa. Emaia zuen eskuta da. Ez dakizuten leko zaiakon gero urtete. Desaparkatuko zaiakon. Han ibilzan, atzera urten ez egin izan. Itxoin, pizkat, oain hemen txibatzen naiz eske gauzatxo bat, gero bere txeti joteakoan arazuak eukizitula. Aparka politxo egin, baina gero urtete zerkostatu. Urtete kostatu? Bai. Hori nik ez ikusi? Bai. Apa izen duntea? Ai, beste markatxo bat ingen lidozu kotxiai. Ez. Zet horri zagaina. Esteko lekurik eta. Bueno, kontu zibili, Eskerrik asko. Venga, hartzako zaiatu nirtete. Eta dana esan berdad. Bene gogorra zera izakeraz, bigundu zaite bengoan, bosteun abesti eta gehiago, daduzkatzunez gogoan, txoriak entzun eta bestuz,
basoan da sutondoan, erreparatu aizpa Victoria, zenen alaitzu dagoan. Naiz autoak inarazoa dun, aparkatzeko arloan, beso zabalik dagonan gana, ez zaitez autoan joan, beso zabalik dagoan gana, ez zaitez autoan joan. Te estoy llamando locamente, pero no sé cómo te lo voy a decir. Oh. Aga persona bat. Ea ze kontatzen digun. Hemen inguru biziko eta. Iepa, zelan? Ondo. Ondo, ni Mikel zu? Gregorio, Goyo. Gregorio Goyo? Goyo. Nola nahi zu deitzea? Familikoa gehitut nozte Goyo. Ah, bueno. Kanpokoa Gregorio. Ah, bueno, Gregorio, ni momentuz kanpokoa naiz, Gregorio. Bueno, bardin duz, da? Nora, ze martxa, Gregorio, nora zoaz? Ba, invernadurura noa lan egiten. Ah, coño, laguntza nahi? Ba, Ba, guazen ba? Hala, guazen. Goioren invernadero. Guazen barru. Iepa, primeran, bueno. Haze pasadizu polita daukagun hemen. Ea, zer daukan Goio, hementxe leitxukak edo tomatea raf estilokoa, edo auskalo, edo anakarduak, edo olako guzak. Ahí va, Dios, ojo al Cristo. Baina, invernadero honetan ez dago tomateik. Invernadero honetan barku bat dago, itxasuntzi bat. Bate sartu da ona. Ojo. Goio, eta nolotan, invernadero baten barruan itxasuntzi bat. Bertan egin da. Bertan egina da. Ojo, eta nork egin du? Nik egin du. Zuk egin dezu? Bai. Txundituta nago, barkatu, pixka buelta ematen ari niz informazioari. Zuk egin dezu invernadero barruan itxasuntzia? Bai. Nola egiten da itxasuntzi bat invernadero bat? Astiro. Astiro? Burua, daskoak, lan asko dago. Lan asko dago. Eta noiz hasi zinen barko egiten? 2014an. 2014an duela bederatzi urte. Eta hauze barku da, Goio? Izena dako Balandra. Balandra. Da, beleroaren estilokoa, ez da? Bai, belero. Belero bat, ez da? Bai. Balandra da palu batekoa. Bai. Eta instrukzioak nun aurkitzen dituzu hori egiteko? Interneten? Bai. Beraz, instrukzioak interneten lortu daitezke barku bat egiteko? Bai. Ojo, Cristo. Tutorial bat edo jarri instrukzioak eta hortik, barku egiten. Planuakaz, Planuakin, kare importantia planuak izatea. Honi asko falta zaio bukatzeko, Goio? Ez, elektrizitatea bakarrik. Elektrizitatea jartzen duzunean, esan daiteke, itxasuntzia amaitu duzuna. Amaituta da, bai. Eta izenare jarri diozu? San Pedro de Sopelana. San Pedro de Sopelana. Da zergatik, San Pedro? Ba, San Pedro dalako gure patroia, Sopelako patroia da. Bai. Eta Sopelana ikusteko hor herriaren izena. Herriaren izena. Pentsatzen dut, zuretzat orgullo bat izango dela, ezta? Hombre, orgullo handia, ze bakarrik egin dut, Eske bakarrik. Eta bukatuta denean, nora nahi dezu jona, zein da zure ilusioa? Greziara. Greziara nahi dezu. Greziara, bai. Gustatuko litzaiteke, nun batia zurekin probatzea hau. Bueno, behar dut tripulazioa. Tripulazioa, ni burumete moduan joan naiz. Bueno, nahi baduzu. Nahi baduzu fregon hartu eta edo belauntzia jartzera, edo katalejoak inea piratak badatozen ikustera, edo Goio gauza bat, eta ikusi dezakegu barkua barrundik? Bai. Goio, ze luzera daka barkuak? 12 metro. 12 metroko barkua. Bueno. Hauza da, Goio, timoa. Bai, hau da gidatzeko barkua, hemen barruan, piloto automatikoa. Piloto automatiko ere badaka? Bai. Hemen dago zonak aparatuak, hau da piloto automatikoa. Piloto automatikoa. Horre zen baliozu, adibidezuk lo egiten baduzu, barkua bakarrik lo da. Bai, ez da ona bakarrik itzita. Itxasua arriskutsua da, ez da, gauza itenako. Guatza barrura. Bai, guaz. Opa, Dios. Impresionatu egiten du, Ikusten ari nahiz hemen ez dela ezer falta, dakazu sukaldea, dakazu maila, habitakulo guzti hori, baina espazioa daka, hemen sei tapateko edo
Hemen 6 persona ondo. 6 persona hemen ondo joan daitezke. Eta hor zer dago, Goio? Logela. Bai. Eta hemen komuna. Eta hemen komuna dago. Nire etxe baina ondigua da, barko. Eta hor txedazkazu irratia eta dena, ez da? Bai. Nola eskatzen da igual permisoa portu batera sartzeko? Bueno, hemen zakatuten da botoia, kanpoan bazagoz inglesan hitz egin behar da. Bai. Lehenengo esaten duzu zeure izena, Irubider, eta gero Obar, bukatu dela. Cambio, a ver, igual adibidez. Michael Pagadi. This is San Pedro Sopelana. This is San Pedro Sopelana. San Pedro Sopelana. Over. Lehenengo komunikazioa egin da gero, beste kanal batera pasa. Bale. Ze lehenengo komunikazioa egiten da, lehenengo kontaktua egin. Hori da, bai. Piskata ligatzeko bezala, ez da, horrena like ematen jozula, eta gero ja, hortxe mensaje pribatua bialtzen dituzela. Nola egunon? Kalimera, badakizu, ez da pizkat, ikasten ari zara grego, Joteko, kalimera, eta zirtaki, bazpare, bueno, ez da, jroña ere, bai, nola, nik grazia referio ez dakit, hola? Jogurra, jroña. Hola, presto ikitzeko, pizkatu da, nebero zateko. Jo, marabilaz bat da hau, Goio? Eskarrik asko, itxasuntxia erakustegatik. Guazen, bestea ikusten. Bai, guazen. Jo. Bueno, eta, Goio, bukatzen desunean, ez dakazu beldurra adibidez barkua bukatu eta itxaso gainean jarrita aspira ondoratza? Ez. Bueno, goian badago, belerua. Bai. Da, urpera badoa submarino. Oso soluzio hona da hori, Goio. Gero eta gutxiago falta zaio. Bai, 3 hilabete gitzu. 3 hilabete? Bai. Oso gutxi da. Lehenengo eran gure dut Herriko plazara. Sopelako izena daroan alde itxarritzea. Herritarrak ikusi dezaten. Ikusi dela herritarrak nori zingo da. Horreko gauza, Herriko plazara eraman, herritarrak ikusi dezaten. Plan hona. Eta gero? Gero, Getxoko portura. Getxoko portura. Eta Getxoko portuan ja guretara. Eta pixkan, nervioa emango du, ez da? Bale. Beste urte eta gero. Hori, bado urpera edo espadoa. Hori da. Eta ez da izaten pelikuletan edo ikusi izan duen, botila bat botatzen diotela? Bai, karo. Bautismo hori. Bautismoa, bale. Txampan botila bat apurtuten da horroian. Hora gazaik modu. Bai, hori da. Eta hau egiten da, hartu eta horrein epiniko dut. Bale. Eutzi apur bat. Bale, eutxiko dut. Bueno, hemen txegoaz, Sopelanako San Pedro bataiatzea. Eman Goio. Gogor da, Bai, gorro. Bueno, Goio, zorionak. Iazan bataiatu dugu, itxasintzia. Bueno, Goio, Gregorio, fenomenoa. Lehenengo aldian ere bizitzan ikusten dudala itxasuntzi bat invernadero baten barruan. Zati, Goiok, 9 urtean eskuz eta bakarrik egin du 12 metrotako belauntzia, arrapazan. Hori, zaila da. Baina, orain dator gaueko galdera importanteena. Egitea gauza bada, baina nola pentsatzen duzu ateratzia invernaderotik 12 metrotako barkua. Guruaz, alde Iturriaga edo kalentamiento globalari txoiten badiogu urak igual aterako du, ezta? Beste gauza bat, barkoa bataiatzen txampain botilakin, haze botilazo, Goio? Horrelakoak asko jotzen badizkiozu, San Pedro de Sopelana, ez Titanic de Sopelana izango da, egingo dio zuloakin. Botila txampaina, larraitzi emaiozu aurrekanpakadak ospatzeko, hobeto. Kerrik asko. Bueno, lehen ikusiko dugu, Goio ikusi dugu, lehen Vitoriak aparkatzen duela obispoaren paperakin nahi duen tokian kotxea. Goio ez da gutxiago izango, nik hementxe dokumentu bat ekarri diotetan. Bira, ekarri dizut, Armada Britaniarraren Royal Navyren permisua. Zure barkua San Pedro de Sopelana nahi dezun portuan aparkatzeko. Hori da. Horregaxe, Greziara joaten zarenean, Santorinin, Mikonosen edo Gibraltarren aparkatzeko. Eskerrik asko Goio. Bidazu. Gizon bado hor? Zerri behira? Itxasoi behira.
Opa, kaixo! Opa! Opa! Bueno, ni Miren. Opa, Miren, ni David Bustamante. David Bustamante. David Bustamante, bai. Yo, David Bustamante... Zuetzea kantatzeuna. Yo soy un Superman, yo soy un hombre muy sencillo que te quiere enamorar, mira que... Ya está libre, jo. Ba, hori ez. Aspaldi pasa zanote. Ba, hori ez. Bakizu zein dan? Ez dut telebistarik ikusten. Ahí va, David. Bueno, orduan, David Bustamante. Bueno, hemen ezagutzen daute Zuku bezala. Zuku? Bai, Zuku Zumo. Nire hermano izan zen Zumosol, gero nizen Zumosol txikia. Ezagutzen duzu hori albiste hori aspaldiko parte zenbaten zutela. Agertzen zala tipo handi bat. Hombre. Fuerte, ba hori berez ni ez naiz. Ni naiz txikia eta ni anaia zen indartsua da. Hasi nintzen euskaltegian eta bertsolarikaz eta hori jarri zuen. Zumo, nola Zumo, Zuku. Oitu zen, no? David Bustamante izatetik Zuku izatea. Bai. Aldia da, baina, bueno, oso ondo Zuku. Eta zertan? Zer ba? Oinutxe zaude, eh? Bai, amen, oso gustora. Nola oso gustora? Bai, betu, belarra ze gozo. Ah, belarretan zaudelako zaudeola. Bueno, belarretan, aretan, arroketan. Danian? Bai. Hola, bintzazea? Bai. Ez que nik zapatilaik hemen ez dut ikusten. Ez dut erabiltzen. Egunerokotasunean nola ibiltzezea? Ba, supermerkatura eta holan, bai. Eta gustora gainera. Bueno, amakin, baldin manoa, ja, ez. Ah, amakin ez. Amakin ez. Ahí ba, eta hori ez dizuzten, ala? Lotxa pasatzen du. Egitan! Zure ba, lotxa pasatzen du. Eta hori ze zapatila jaztituzu? Sandalia batzuk. Ah, sandaliak. Adibidez, parranda batea joteko. Horrela? Bai, zea! Bai. Orduan, azpilak zer dazkazu gorgorrin, da? Ba, enako gogor, bai. A ber, wow! Txakurra bezala. Ostras! Zuku, baina hori zapatila bada. Ba, hori da, Nike Air. Nike Air, osea, totalmente Air, osea, zaude. Ostra, baina hor, Bueno, ez pentsa, beste dago, beste dago. Ostras, ez ez. Kendu behar ditu bestela, gero... Kendu itaituzu? Bai. Grietak ez ateratzeko. Hori da, bueno, hankak utziko ditugu, alde batea, ez da? Bai. Eta zitezu hemen? Ba, horatuak ikusi, eta, bueno, apur bete naturagaz konektatu. Naturagaz konektatu? Bai, ondartzan badago gauza asko egiteko konektatzeko. Bale, ba, zurekin joango nahizu. Hala, venga, guazen, ba? Bai, venga, guazen. Konektatzera. Venga, ba. Bueno, Zuku, eta bain, itxura honekin zein berdeu? Ba, taitxia probategu? Taitxi? Ahí ba, ez da tiño izin. Ba, oso guapo dago konektatzeko, bai lurrarekin, bai arnazketarekin, bai unibertsioarekin, eta noski baietz aurrean daukazun jendearekin. Ah, betxo, bale, konektatuko dugu orduan. Hori dek. Oso ondo. Unibertsoakin nahiko konektauta nago. Ah, be? Kaso asko ez dititen, hori egia da, nik gauzak eskatzizkian eta ez dikazo egiten. Ba, hori da ez dago zela konektatuta, Bale, ez detela ondo eskatu. Ba, gaur haber konektatzete. Ia ba. Bale, ba, lasaitu behar zara, bale? Bale, lasaitu behar. Venga, jarriko gara horrela. Holan, lurrarekin konektatuko. Lurrarekin konektatuko dugu. Venga, orain, suabe, arnaza hartu eta arnaza bota. Makurtu apur bat. Orain imaginatu, arnaza hartzen duzunean, oinetatik eta eskuetatik lurraren energia sartzen da. Eta orain zure energia lurperatzen da. Gora, suabe, olatu bat bezala. Olatu bat bezala, suabe, suabe. Ei, Zuku, hasi dantzatzen. Bale, venga, berriz. Urrengo konexioa egiteko nik uste dut presago zela. Konexio berri bat. Vale. Lasai, etorri. Vale, guazen. Zuku! Aizu, zorautan zaude pixkat. Apurtxu bat bakarrik. Bai, eta ze, oain surfa? Surfa apur bat, konektatzeko itxasoarekin eta zure orekarekin eta... Egingo dugu ariketa batzu, bali, lehenengo. Tabla gainean, etxateko. Herrian, hemen, bularran, oinak tinti, hau gora, onda mantendu, kobra bat bezala, eta lehen arren egiteko, aurrean sartu, atzeraino. Fum. Gero, zuti jartzeko, lehenengo, buru altzatu, belauna jarri. Oina aurrean, eta ara, importantena, orekatu da zagozenean, eta jarri. Hori eta, burua altzatu. Eskua gaurrean eraman.
Horrela, ia, bai gero ezala. Venga, berriro. Kanda? Hola, Olatua dator! Altzerra hori egiten! Ja, bazoa solatuan, eskua jarri, belauna, oina eta gora! Ja, esku hau! Bai, aurrera! Hola! Hori eta gero mugitu, olatuak bezala... Suave! Ei, zuku! Hasi dantzatzen! Vale? Hori da dana, venga! Orain, barrura! Zuku, pentsatzen nun igual txankletakin o etorriko zinela, baina ez. Ez hankutsi zatoz. Ni ere bai. Zurekin egon naizenetik, zure konsejua jarraitzen ditut eta hankutxik ibiltzen naiz. Bueno, ez. Amakina honian ez. Nera maire lotxamate jo. Zuku, solo haiekin ibili daiteke belarretan, harrietan, arenalean... Ondartzan ez, Ez, arenalean, aste nagusitan, txosnaz beteta dagoenean. Zeba, zukuk ditulako hankak gogorregi. Bueno, eta nik, intentau nun, baino... Tabla horren gainean enitzan oso seguru sentitzen. Baina hemendikan aurrea, bestera batea konektatuko naiz itxasora. Bakizuen hola? Gregorioren belauntziarekin. Bai, hor bai jungo gehala denok, suabe, suabe. Ei, sopela, hasi dantzatzen. Muxuak! Amaitzear da jarduna, harinigaro zaiguna, izango du oi hartzuna. Agur sopela herri berezi, gaur ezagutu deguna. Urte hasi eta amaitu, bibiderre egiten duna, bibiderre egiten duna. Esan azal batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herria infernua bada, biba infernua eta biba zuek. Hola, sopela!